Bueno, duten kutxuna da Bernini eskulturiaren proserpinaren baiketa. Asko-asko gustatze jat, da baiketa bat izan, ba, nola e, material baten dala hainotza eta hain e, ikusten den sartzen diezen e, eskuak, oke lan, ez? eta ikusten da material bat oso organikoa eta oso berua eta oso ezaguna bezala, eta ez teknikoki da marabila bat. Kontatzen da mito bat, eta mito honek e, esaten dagoena da, ba, Persefone, e, Zala Zeusen alaba, Ades dala inframunduko jainkoa maitxe mindu inzan berak eta lurpera erun zauen. Orduan, zeus geratu zan triste eta honen eraginez ba, lur dana hilda geratu zan, elorari barik. Eta urtian, hilabete batzutan, e, Persefone e, da kanpora, holan Uda xa sortzen da, eta berriro, ba, berriro sartzen da inframundura, ba, udazkena etorten da zehuz triste geratzen delako lurrian, lurrian. Eta bueno, honeko zondo esplikatzen da, ba, ontxe bizitzen gabizen momentua udazkena.